Zazuzalen maiteok. Jesus, Jerusalemeko bidean gora doa, ikasleak berarekin ditu. Ez du gauza honik espero. Joan den igandean, ate estuti pasa beharraz hitz egin zigun. Bere kontrako jarrerak gero eta maizago entzuten dira. Atzera bueltarik gabeko unea datorkiola sentidu. Ikasleek jakin behar dute bere pentsamendua zein den, zerk grinatzen duen, zein den bere helburua. Berak jainkoaren erregetza deitzen zuen mundu honetarako ametsa. Ez guri bizitza zailtzeagatik, baizera, alderantziz, mundu honetako bizia hobetzeagatik, goxatzeagatik. Irakurri dugun evangelio zatiak bi parabola eskaini dizkigu. Jesus otordu batean dagoela baliatuz bi adibide jartzen ditu. Lehenengoan, lehen lekuaz hitz egin digu. Bigarren adibidean, otordura nor gonbidatu izan da solasa. Jesusen ikuspegitik ez gaude mundu honetan ore goze edo lehen postuen atzetik edo elkarren arteko interesak azteko, apaltasuna eta doakotasuna edo biozabalekoak izatea dira Jesusen jarrerak mundu honetan. Evangelioak gehienetan bi logika edo irizpide jartzen dizkigu aurrez aurre. Alde batetik, gizarteak beti lehenengo lekuak hartzera bultzatzen gaitu, inork baino gehiago irabaztera, besten gainetik egotera, izan ere norberaren ohorea bilatzea, beti izan da gure harremanetan jainkotxo bat. Askoretzat horretan dago zoriontasuna. Jesusek ostera esaten digu zoriontsu izateko badagoela ohore handiagorik, hau da, gonbidatu gaituenaren aurrean ondo gelditzea. Eta Jesusetzat bizitzan daukagun gonbidatzaile apartekoa jainko aita dugu. Bere erregetzaren eztei otordura gonbidatu gaituera. Otordu bateko mahaikide gonbidatuek zuten jarrera egoista ikusita, hau esan ziak Jesusek. Ezteietara gonbidatzen zaituztetenean, ez garri mahaiburuan azken lekuan baizik. Horixe egin zuen Jesusek, azken afarikoan mantala jantzi, toalla eta ura hartu eta oina garbitu. Maixu izanik ikasleen aurrean belauniko jarri zen, begirunez, maitasunez. Kosta egiten zaigu Jesusen pentsamendu hau geure ganatzea. Ohorearen amua tentagarria da oso. Txikitatik sartzen diogu umeari kalifikazionak ateratzea, lagunei aurre hartzea, tanditzean irabaztea, agintzea, besten gainetik egotea. Ez altzaizu iruditzen, kristauok erraz erortzen garela. Munduko irizpideetara, guk munduko mundua evangelioko legamiaz jainko seme alaben duintasunera atxatu ordez. Bigarren adibidean, otordura nor gonbidatu zen solasa. Jesus provokatzailea da. Kasu honetan, Jesusek doakotasuna, eskuzabaltasuna jartzen digu begien aurrean jarraibide. Ordaina itzuliko ez digun jendea. Pobreak, gaixoak, emigranteak, lanigabeak, bakardadean bizi direnak, formazio aurrikoak, baztertuak, etxeplu batzu jartzegatik, baina bakoitzak luza dezake, zerrenda nahi haina.
zorionekoa zu ezin izango baitizute ordaindu. Jainkoaren erregetzaren dinamikan sartzeak, Jesusen pentsamenduarekin bat egiteak, esan nahi du guztion ongi izatea dagoela jokoan, eta ez gure gertukoena bakarrik. Egin dezagunon berez duen balioagatik, doan eta eskuzabal jokatuz, Jainko aitaren antzeko egiten gaituelako, eta ez beste interes egoistak tarteko edo aterako diogun probetxuagatik. Doakotasuna beraz, bihotz zabaltasuna, antzeko kanpaiotxik ez da asko entzuten gure inguruan. Gure harremanak interesatuak, kalkulatuak izan ohi dira maiz, baina Jesusen ametsa zen mundu honen zorionerako bihotzabalak izatea. Aita Santu Frantzisko zenak esan ohi zuenez, mundu honetako erosotasunak ez gaitzala pobren aldera bihotz gogor bihurtu. Gaurko ebankelioko bi adibide hauekin bizitzarako jarrera erakusten digu Jesusek. Denboren arabera egokitu beharrekoa. Ebangelioa argi dugu bidean, lehen, orain eta gero ere. Betiko iturri zaharra da ebangelioa, baina egunero hor gardena, garbia isurtzen du. Gure harremanak nolakoak izan behar duten erakusten digu ebangelioak. Jesusen jarraitzaile norabidea erakusten digu. Gaurkoan apaltasuna eta doakotasuna edo eskuzabaltasuna jarri dizkigu aurrean, mundu hau zoriontsu egiteko. Hau ezin da ulertu, gure referentzia zeruko aita ez bada. Berak egiten gaitu guztiok sedide, eta bere erregetzaren otordu maira gonbidatzen gaitu. Batasun otordua bizi dugu ospatzen ari garen Eukaristi honetan. Hau da gure itxaropena, maila eta bihotzak zabalduz unibertso osora.